Babesa erakutsi dio Gernikako sare feministak biktimari Mario López Lointekeko entrenatzaile ohiaren kontrako epaiketan. Adingabe bati hainbat urtez sexu abusuak egitea leporatzen diote Lópezi eta 14 urteko espetxe zigorra eta 10 urtez biktima bizi diren herrira joateko debekua eskatu du fiskaltzak arendako 3 egun iraungo dituen epaiketan lehenengo eguna izan da gaurkoa ateak itxita. Gabon deizuela, Sortuk herrigintzan sakontzeko plaza hutsa antolatu du otsailaren 22 andoain. Aurtengo plaza hutsa otsailaren 22an egingo dugu Andoainen, Bastero kulturgunean zehazki eta plaza hutsa nori zuzentzen gara edo nori egin nahi diogun deia, eskerreko eta independentista den kide orori egin nahi diogu plaza hutsa honetan parte hartzeko gonbidapena eta herrigintzan egunerokoan lanean dauden guztiei. Gasteizko Michelin lantegian izan da Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria. Bisita aprobetxatuz, David Dakiola Gasteizko Michelin enpresako zuzendariak iragarri du Europako automobilgintzarako garaizaia izango dela. Ongi etorri guztioi, Euskal Herrian zabaltzen ari den ziklo politiko berrian herrigintzan sakontzeko plaza hutsa egingo du Sortuk otsailaren 22an Andoainen. Udan Arbio konta eguzu. Sortuk aurtengo bere hitzordu nagusietako dena aurkeztu du plaza hutsa izenekoa. Herrigintza hausnartzeko plaza da otsailaren 22an egingo du Andoainen bertan, jatorri eta kulturaniztasuna gai nagusitzat hartuta. Ildo horretan, Euskal Herrian zabaltzen ari den ziklo politiko berrian herri proiektu bateratu bat imaginatzeko eta egungo erronka kolosalei denek batera elkarrekin ekiteko garaia dela nabarmendu du Sortuk besteak beste herrigintzatik. Sortuk herrigintzan sakontzeko plaza hutsa egingo du otsailaren 22an Andoainen, jatorri eta kulturaniztasuna gai nagusitzat hartuta. Xabi Iraola Sorturen nazioidazkaritzako kideak testuinguru politikoa izan du hizpide plaza hutsari nondik heldu dioten azaltzeko. Euskal Herrian, ziklo politiko berri bat irekitzen ari dela edo zabaltzen ari gehala, guretzako badaude, dagoeneko bistaratzen ari diren hainbat elementu edo gako politiko, esan bezala ideia hori berrestera edo garamatzatenak, ez? 3 zehaztapen egin ditu. Hegemoniaren lehian fase berri bat ireki da besteak beste ezker independentismoaren hazkunde eta errotzearen ondorioz. Nazio auziaren eztabaida eta estatus politikoak eguneratzeko aukera irekita dago, eta euskal preso politikoen egoera behin betiko bideratzeko aukera erreala da. Testuinguru horretan ziklo politiko berri hori sustatzeko herrigintzaren papera funtsezkoa da Sorturentzat. Ordea herrigintza aroaren agorpena sumatzen dutela eta etengabeko azkartzearen garaiotan susperraldi baten beharra ikusten dute eta herrigisa erronka batzuk zehaztu dituzte. Arlo simbolikoan, hezkuntzan, arlo sozialan, ekonomikoan, askotariko erronka ditugu. Baina egun gure ustez badago erronka bat, horien artean dagoena, eta guretzako nagusienetariko bat dena, eta hori da jatorri eta kulturaniztasuna dena, ez? Horra bada bidaide proposamena osatu berri du Sortuk jatorri eta kulturaniztasunak euskal egitasmo nazionalaren eraikuntzan izan beharreko kokalekuaz egindako gogoeta jasoz. Eta bidaide proposamenean, jatorri eta kulturaniztasuna euskal egitasmo nazionalaren baitan nola kokatu egin dugu gogoeta. Aurtengo plaza hutsak ere gai eta begirada horiek izango ditu ardatz. Otsailaren 22an egingo da Andoaingo Bastero kulturgunean. Eskerreko eta independentista den kide orori egin nahi diogu plaza hutsa honetan parte hartzeko gonbidapena eta herrigintzan egunerokoan lanean dauden guztiei. Lehenik eta behin solasaldi nagusia izango da, bidaide jatorri eta kulturaniztasuna euskal egitasmo nazionalaren eraikuntzan. Ondoren beste 5 azpisolasaldi jatorri eta kulturaniztasunari hainbat ertzetatik heltzeko. Euskara, hezkuntza, inklusioa, sozioekonomia eta erreakzio autoritarioa. Bertaratzeko izen ematea dagoeneko martxan da.
EH koalizioak babestutako zerrendak bozen bigarren itzulia irabazita, Ramuntxola bat Aramendi abertzalea izendatu dute Ahetzeko auzapeza. Hola, Ramuntxo! Garaipenak gurea da ekan nahi du elkarlan bat eraman dugula, eta hortan segituko dugu. Eskertzekoa nire zerrendakideen guztiak, zen aritu dira, aipatu bezala lanean. Eskertzekoa ere xantzi, oain dela mangost urte bidera borrokatzen, gaur merezitutako postua hartuko du, elkargoat, eta horrek, estan garaipena da beretzako, da horrek ez du, ez nuen esperoa da. EH Bilduren mahai politiko berria osatuko dutenen zerrenda proposamena onartu du indar soberanistak. Egungo mahai politikoak onartutako zerrenda 31 kidek osatzen dute eta horietatik erdiak baino gehiago emakumeak dira. Donostian agerraldia egin du Arnaldo Otegi EH Bilduren koordinatzaile nagusiak alderdi soberanistaren mahai politikoaren ohiko bileraren atsedenaldian. Iragarri duenez, emakumeak gehiengoa izango diren mahai politiko berria izango dute aurrerantzean, esperientzia eta gaztetasuna harmonizatuko dituen zerrenda Otegiren hitzetan. Kideen batez besteko adina 56 urtekoa izango da eta emakumeen kopurua 156 ingurukoa. Otegik gogora ekarri duenez, 3. kongresua burutzea bat talde independentista. Irailean hasi zuten bidea, txosten politikoak landuz eta otsailaren 8an Iruñean amaituko dute prozesua. Hitzordu horri begira, mahai politiko berri baterako proposamena egin dute. Igandetik aurrera jakinaraziko dute zuzendaritza berritu hori, militantziak proposamena berretsi ostean. 31 militantes osaturiko zerrenda bat da, segurazki berriro diot beste 2-3 posible direnak osatzea aurrerago, eta beraz esan dezakegu esperientzia eta gaztetasuna nolabait ere harmonizatzen duen zerrenda bat izango dela. Bigarrenik esan dezakegu emakume gehiago izango dela gizonezkoak baino, proporzioan 50-tik haratago jungo den proporzio bat izango dela, eta ez dakigu bukaeran horrek ze mailatan termino kuantitatiboetan mugituko den, baina esan dezakegu 51-tik 56-ra hor tarte horretan egon daitekela, depende azken erabakia zeintzu diren emakumeen parte hartzea eta osaketa mahai politiko horretan. Otegik gehitu duenez EH Bilduren arrakasta politikoaren emaitza da. Hala ere, arrakasta horrek zergati batzuk dituela gehitu du eta aurrera begira fronte zabalaren ideian sakonduko dutela. Beste gai batzuk ere aipatu ditu EH Bilduren koordinatzaile nagusiak, Lapurdira begira hasi du agerraldia Otegik. EH bai zoriondu du Ahetzen hauteskundeak irabaztearren eta nazio ikuspuntutik zein ezkerretik oso balorazio positiboa egiten duela adierazi du. Ostean, larunbatean sare herritarrak presoen aldeko urtero egiten duen mobilizazioaz mintzatu da. Adierazi duenez, EH Bilduk ponentzia politikoan aipagai duen gaia da. Baina uste dugu gai hau etorkizunari lotuta plantatu egin behar dela. Eta etorkizunari lotuta esan nahi du, elkarbizitzak guretzak ere eskatzen dula preso, refuxiatu eta deportatu guztiak gurekin batera Euskal Herrian libre egotea. Gure eskuk uste du 2025 hau gakoa izango dela burujabetzan aurrera egiteko eta herritarrak ekainaren 7ko ekimena indartzeko batzarretara deitu ditu. Haien hitzetan, herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean, herri oso bat martxan irudikatzeko hitzordua izango da. Entzun Josu Etxaburu gure eskuko bozeramailearen hitzak. Josu Etxaburu, gure eskuko bozeramailea dugu gurean, konta iguzu zer datorkigu 2025 honetan? 2025 honetan dezio genuke albiste oso onak iristea, behintzat gure eremua eta lantzen dugun eremuaren inguruan, hau da herritartasuna eta erabakitzeko eskubidearen inguruan, baina hain zuzen ere gaurko zeregina izango da ekainaren 7ko manifestaziora dei
zabal bat egitea, Euskal Herritarrok bertan irudikatu dezagun herri bat garela, nazio bat garela, erabaki nahi dugula, eta erabakiak hartzeko non hobeto bertotik bertora erabakiak hartzea baino. Bai, bagara ikusentzunezko maratoitik zatozte eta orain mobilizazio nazionala aurkeztu duzue, zer dela eta erabaki hau, zertarako? Bueno, erabakia bazetorren, ezin dugu ahaztu, eta gainera bere marko temporal batean jartzekotan, herri libre bat kanpaina 2 urtetako kanpaina da, eta gainera luzatuko da 2026-raino. Beraz, ekimen desberdinak dira, denak erabat arilkatuta daudenak, eta ondo diosun moduan bagaratik gatoz, 360 gradu, elkarrekin erabaki horretatik, orain beste urrats bat, beste mugarri bat planteatzen diogu Euskal Gizarteari eta da ekainaren 7ko Bilbon egingo dugun manifestazio hori lehen aipatu dizkizudan helburu eta zutabeen parean, baina hori ez da izango azkena. Ostean ere, pentsatzen ari gara, nola jarraipena eman, 2 urtetako herri libre bat ekimen honi. Esan bezala, mobilizazioa antolatu duzue Bilbon bertan, nork hartuko du parte, nori egiten diozue deia bertaratzeko? Printzipioz, nik uste hemen, bertaratu beharko liratekeela Euskal Herritar guztiak. Halako ardurak izan edo ez izan. Argi dago gure eremua eta lanketa eremua beti herritartasunetik dala eta herritarrei luzatzen diegu dei hau, baina espero eta nahi ditugu baita ere gurekin batera, eragile sindikal nagusiak, gizarte eragile zenbait, eta baita ere nola ez alderdi politikoak. Ze azken batean, benetan bat egiten badugu ideia horrekin eta denetan eta sakonean bat baldin bagatoz, herri bat garela, nazio bat garela, eta badela garaia estatus berri bati ateak zabaltzeko, hain zuzen ere ikusten ari gara, eta gaur-gaurko albistea da baita ere, Bizkaiko Foru Aldundiak atera duen zera hortan, epai batek atzera bota duela. Beraz, Euskaldunon eskubide linguistikoak ere urratzen ari diran honetan, nik uste igadura zenbait jasotzen ari garela gureak zirelakoan edo lortutako eta eskuratutako eremuak zirelakoan edo, beraz, badugu eta uste dugu baditugula milaka arrazoi, eta hor beste batzuk ere aipatzen zuten, oldarralditik indarraldi batera pasatzeko, eta hori izango dain zuzen ere ekainaren 7an gure eskuk plazaratu nahi duena Bilbon. Ondarralditik indarraldira pasako zarete beraz, alderdi politikoak aipatu dituzula, zein kontekstutan gaude gaur egun zuen ustez? Gure ustez, esango genuke, guri dagokigunez behintzat, oso tentuz jarraitzen ari garela, egiten ari diren lana. Egia da, eta batzuk entzun da besteak entzun da, isilpeko lan aurrera ematen ari dirala, eta batzuk esandakoetatik eta besteek esandakoetatik ematen du behintzat, aurrera pauso batzuk eta ematen ari dirala. Guk aurrera pauso horiek beti txalotu egingo ditugu. Azken batean gure eskuk aipatzen duen elementua hori delako. Uste dugu, badela garaia, lurraldeok elkarrekin lanean jarduteko, elkar gehiago ezagutzeko, uste dugu nolabaiteko sinkronia badagoela Ipar Euskal Herrian ere ezin dugu ahaztu EH Baik egin duen proposamen bat bertako gizarteari autonomia gehiagoren ataritik, jakin badakigu Nafarroan ere lantzen ari dirala beste inguru batean, baina estatusaren inguruko eztabaida hori, beraz, garaia baldin bada, egin dezagun aurrera. Beraz, herri libre baterako bidean, bai herritarrek, bai alderdi lurralde desberdinetako alderdi politikoak bide honean daudela esango zenukete? Nik uste bidean daudela. Eta honean dauden edo ez, horren aldeko apostua egin beharko lukete batzuk eta besteek. Ze azken batean, herri libre bat aipatzen dugu guk 2 urteko ekimena, baina baita ere esaten ari gara elkarrekin erabaki. Eta hemen, adostasun haundi, nagusi eta sustarrekoak diranak lortu behar ditugu hementxe bertan, eta horrek emango digu indarra baita ere, dagokion lekuan, izan hemendik kanpo edo kanporago, Europari buruz hitz egiten ari natzaizu momentu honetan, horretan indarra izan dezagun. Beraz, bidean daudela nabarmena da, bide horretan gu zirikatzaile lanetan arituko garela ere, gure lana hori ere baita, eta gainera, bide horretan guk aldarrikatuko duguna, behin eta berriro da, herritarrok dugun eskubidea, egiten dena egin,
horren inguruan guk gure iritzia emateko. Azkenik, esan bezala, indarraldi hori erakusteko mobilizazio antolatu duzue, zein mezu helaraziko zenukete? Gustatuko litzaiguke ekainaren 7 berrindartze ariketa bat izatea, elkar topatuko dugun ariketa bat izatea, bertan elkarri begiratu eta esango duguna herri bat garela, nazio bat garela, erabaki nahi dugula, eta gainera, derrigorrezkoa dela, kontua ez dela nahia bakarrik, beharra ere baduela herri honek, gure herri honek, hainbeste maite dugun herri honek, datozen eta momentu honetan ditugun erronkei aurre egiteko. Eta aurre egiteko, gure ustez behintzat, burujabetasun oso baten bidean eta prozesu hori garatzea ezinbestekoa da. Beraz, han elkartuko garenok gure aldarria horixe izango da. Herri bat bagarela eta gainera burujabetasun osoa nahi duen herri bat garela. Mila esker Josu Etxaburu jarraipena egingo dizuegu 2025 honetan ere. Eskerrik asko zuei ere, ohiko moduan. Eskerrik asko. Memoria gaiei begira, Lezoko kontzentrazio esparrua memoria gune izendatzeko ahaleginetan ari da Etxetxo elkartea, Udan Arbeok azalduko digu. Lezoko memoria historikoa berreskuratu asmoz lanean ari dira Etxetxo elkartea eta Udala 36ko gerraren ondoren ekarri zituzten presoak oroitu nahi dituzte besteak beste. 1936ko gerra zibilaren ondoren milaka preso izan ziren. Zigor penalik ez zuten langile bortxatuak ziren. Gerraren ondorioak eta fascisten garaipena ondorio zuzena, prisioneroak ziren presoak. Orduan, konzentrazio eremutan banatzen zituzten, oso importantea zen Miranda de Ebrokoa, eta handikan egitzen zuten batallones de trabajadores delakoa, langileen batalloiak. 1939ko udatik 1942ko amaierara, frankistek eta Frankoren militarrek Pirinioak babesteko eremu gotortu bat eraikitzea erabaki zuten. Europatik etor litezken armaden kontrako defentsarako zein erasorako. Bada gaintxurizketako baiespin defentsa konplexu osoa, hau da gotorlekuen sarea eta errepideak batez ere kontzentrazio esparruan sistema militarreko lan bataioiek eraiki zuten. Lanera ekarri zituzten Lezoko Iparragirre kontzentrazio esparrura. Lezotar asko ordea ez ziren gertatzen ari zenaren jakitun. Guk ez genekigun eserrez, ez genekigun zer zen hori. Militarrak egon zirela, nola beti Jaizkibel okupatua izan den militarrekin beste militarren eraikuntza bat. Baina, gero, pizkanaka, jendia etorri zitzaigun esateko hor egon zirela presoak, horako lanak esklabotza pean horako lanak egiten. Oarsoaldean gertatutakoaren isiltasuna edatuz joan zen. Frankoren heriotzarekin ez zen oroimena iritsi, ahanztura baizik. 21. mendearen hasiera arte gutxienez, frankismoaren bortxazko lanetan ibilitako milaka gatibu pasatako lekuak ia ezizagunak izan ziren herritar gehienentzat, baita Lezon ere. Ahanztura horren islada egon ziren dozena bat bortxazko lan kanpamenduen desagerpena. Iparragirreko kanpamenduak bakarrik gorde ditu bere erekinen hondarrak. Justo Lezon, Sorotxo Iparragirreko eremu horretan, gertzen direla barrakoiak eta jatorrizko aztarna duten barrakoiak direla, eta Espainiako estatuan badira beste kontzentrazio gune batzuk, Katalunian ere badira, baina horrelako Lezon bezalako egoeran dauden gunerik hori ez dago behintzat, ez dugu uste behintzat. Orduan iruditzen zego ere horrek garrantzia dula, gun historiko ezala izendatzeko garaian. Landare diakia erabat ezkutatua izan du azken urtetan kanpamentua. Etxetxo elkartea bila hasi zen arte lekuko batzueko hartarazita. Ezin zen sartu. Dena sastrakaz, larraz, betea zegoen. Sartzeko, larra guztiak mosten, ez den ikusten ez da ere. Dena estalia zegoen. Eta geroaren memorian estalia zeren. Gure edadeko jendia, o jende batzuek, bintzat, eta nik ez nekien hor olako
historia atzetik zegoenik. Bai egin dugu udaletik aitortza bat, Lezoko Etxetxo Memoria Historikoa elkarteari, ze, egia esan oso lan handi egiten nahi dira, auzolan ez egiten nahi diren lan bada, eta guretzako garrantzitsua da, ikusten genulako ere, bere bazuten kezka bat, Garaibateko memoria historikoa galtzen ari zela edo ezagutzera behintzat etzela bere transmititzen ari, eta orduan lanketa handi egin zuten, eta guk ere kezka horrekin edo bat egiten dugu. Orduan hor udalak jada Etxetxorekin hitzarmen batzuk sinatu ditu, eta tartean adibidez, hor Lezon Garaibateko presoak eta ekartzen zituzten, gerra ondoko presoak ekartzen zituzten esklabu lanak egitera, eta hor badago kontzentrazio esparru bat edo badagor Jaizkibelen, Iparragirreko gune horretan, Sorotxo eta Iparragirreko gune horretan, eta guzti hori berreskuratzeko lana egiten ari da. Tartean adibidez, Arantzadirekin ere hitzarmen bat sinatu da, webgune bat egin nahi dugu urtarrilean da asmoa hori aurkezpen publiko egiteko. Hor izango da ere, 78 bitarteko horretarako, tortura, esklabu eta gerra eta horri izan diren ondori guzti horiek argitara emateko. Eta horrekin badaukagu lanketa egiteko asmoa. Erroteta eta Iparragirre kanpamentuetan militar zaintzai eta esklaboen kopuruak herriko biztanlea gainditzen zuen. Gure listetan agertzen dira 5.000 pertsona. Osea, hemen egoten ziren agian 3 hilabete lan egiten, eta mugitzen zuten Babilonira, Oiartzunera, edo Algeciras-eraino. Osea, mugimendu asko, baina hemendikan pasa dira izen abizenarekin guk dakigunez 5.000 pertsona. Etxetxo Memoria Historikoaren elkarteak biktimen errekonozimendu publikoa eskatzen du eta gune hori zaintzeko memorialeku izendatzeko ahaleginan ari dira. Lur horiek adibidez, lur pribatuak dira, ez dira lur publikoa, ez dira udal lurrak ez dira, eta udaletik badago asmoa lur horiek nolabait berriro berreskuratzeko edo behintzat udal belurrak izan daitezen pausak emateko. Eta hori udaletik ere ikusten ari gera, ze pausu eman behar dugun, nola egin dezakegun lur horiek berriro publiko izan daitezen. Orduan, udalaldetik instituzioen arteko lankidetza horretan guk eragin badezakegu, udala hor bereekin egongo dela. Orduan, harremanekin baditzazkegu Eusko Jaurlaritzarekin eta Gogora Institutukarekin udala hor bidelagun izango dela. Orduan, bidelagun horretan guk hor parte hartuko dugu. Gaurkoan Mario Lopezen aurkako epaiketa hasi da Bilbon, adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Xabi Aloko izan da bertan, konta eguzu. Gaur hasi da Bizkaiko Lurralde Auzitegian Mario Lopezen aurkako epaiketa eta besteak beste sexu eraso jarraituagatik epaituko dute. Fiskalak 14 urteko kartzela zigorra eskatzen du, akusazio partikularrak aldiz 18koa. Astearte honetan hasi da Mario Lopezen aurkako epaiketa Bizkaiko Lurralde Auzitegian. Lointek Gernika Saskibaloi taldeko entrenatzaile ohia 3 egunez epaituko dute eta lehenengo saioan Lopezek berak eta biktimak deklaratu dute. Euskal Telebistak jakinarazi duenez, sexu erasoak ukatu ditu eta garai hartan adingabea zenarekin harremanak adostuak izan zituela esan du. Hain zuzen ere, ustezko sexu eraso jarraituagatik epaitzen ari dira Lopez, eta hori dela eta fiskalak 14 urteko kartzela zigorra eskatu du, eta akusazio partikularrak aldiz 18 urtekoa. Bien bitartean Gernikako sare feministak deituta elkarretaratzea egin dute epaitegi atarian. Erasotuen errelatoaren aitortzak eta errekonozimenduak uste dugu ireki dezakela bakarrik erreparaziorako bidea. Eta ideia horretan oinarrituta hasi dugu onarte ekarri gaituen prozesu hau. Aurrekoetan bezala biktimari babesa erakusteko bildu dira bertan. Gaur eta hemen zurekin gaude diogu. Egungo sistema judizialak erasotuak ez dituelako babesten, ez dituelako zaintzen, eta are gehiago berbiktimizatu egiten dituelako. Horregaitik ikusi dugu garrantzitsua gaur hemen egotearena. Erreparazio sozialak ekarpen bat egin dezakelakoan biziko duen hori konpentsatzeari begira. Eta justizia feministaren alde lanean jarraituko dutela berretsi dute. Lanean jarraituko dugu. Guretzat epaiketa honekin eta epaiketa honen sententziarekin ez da ezer bukatzen. Justizia feminista baten alde lanean jarraituko dugu epaiketa hau bukatzen denean ere. Uste dugulako hori dela berme bakarra, errelatoak mahai gainean jarriko dituena
erasotuen erreparazioan ekarpen bat egingo duena, eta behar duguna ez da zigor planteamendu bat, berme eta garantia planteamendu bat baino. Biktimak hala eskatuta, ateak itxita egiten ari dira epaiketa. Ekonomia gaiei helduz, Europako automobilgiltzarako garai zaila izango dela iragarri du Gasteizko Michelin enpresako zuzendariak. Imanol Pradales lehendakaria lantegian izan da eta lan harreman eraikitzaileak eskatu ditu suntsitzaileak aztertuta. Gasteizko Michelin enpresako zuzendariak David Zudakiolak jakinarazi du Europako automobilgintzarako garai zaila dela, Asiako merkatuek lehiakortasuna galtzea eragiten dutelako. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak lantegira egindako bizitan eman ditu adierazpen horiek. Hala ere, Gasteizen ez ditu iragarri Frantzian eta Bretanian hartutako bezalako neurri parekorik. Lehendakariak onartu du Ameriketako eta Asiako merkatuek Europa estutzen ari direla, eta horregatik Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak duten industria gaitasunak sustatzeko garaia dela. Era berean, bake soziala ezinbestekoa izango dela aurrean dituzten erronkei aurre egiteko aipatu du Udakiolak. Etorkizuna elkarrizketa sozial zintzo eta eraikitzaile batean oinarritzen baita. Lan arloan, absentismoak arazoak dakarrela adierazi du, azpimarratuz enpresa eta herrialde gisa lehiakortasuna arriskuan jarri, irudiak kaltetu eta Michelin taldeak lantegietan duen konfiantza arriskuan jartzen duela. Bizitan, enpresako langile talde batek entzun proiektuaren berri eman dio lehendakariari. Fabrikako langileek dituzten kezkei konponbidea bilatzean datza proiektua. Kezken artean, lidergoa, absentismoa, kontziliazioa, talde lana eta komunikazioa nagusitu dira. Etorkizunari begira, gidaritza eskola eta harrobia sortu nahi dutela iragarri dute langileek. Arabatik Nafarroara, azarotik hartzeko dunen konkurtsoan da Altsasuko Suntsundegi enpresa azken hilabetetan interesdun batzuk agertu direnaren oraindik ez dago berririk. Testuinguru horretan enpresa batzordeak manifestazioa antolatu du iganderako Altsasun egingo dute protesta enpleguaren eta sakanako industriaren alde. Suntsundegi Altsasuko autobus enpresa egoera zailan dago azarotik hartzeko dunen konkurtsoan sartu zenetik. Irtera bakarra proiektua bere gain hartuko duen inbertitzaile bat aurkitzea da. Hainbat enpresak interesa agertu badutere, oraindik ez da eskaintzarik zehaztu. Igande honetan beraz enpresa batzordeak manifestazioa deitu du inguruko enplegua eta industria defendatzeko. Protesta eguerdian hasiko da BM dendako aparkalekuan, Altsasuko sarreran, eta sakanako herritar erakunde eta gizarte eragile guztiei irekita dago. Abendutik, enpresaren administrazioa Molinsi Andres abokatu bulegoaren ardurapean dago. Langileak aldi baterako erregulazio espediente baten pean daude eta espediente hori beste 3 hilabetez luzatuko da. Enpresak ia 59 milioi euroko zorrari aurre egin behar dio. Eta aukera erabakigarria du bere etorkizuna ziurtatuko duen inbertitzaile bat aurkitzeko. Enpresa batzordearen esanetan, Suntsundegik produktuak eta merkatua ditu saltzeko. Industria plan bat eta sektore publikoaren laguntza besterik ez du behar. Gakoa, inbertitzaile bat aurkitzea da, enpresari sakanan erreferente industrial izaten jarraitu alizateko. Pentsiodunen aldarriei dagokionez, pentsiodunen mugimenduak sinadura bilketari ekin dio gutxieneko pentsioa gutxieneko soldatarekin parekatzeko asmoz.
Onaino kontatzeko genuena, euskarazko informazio gehiagorako sartu amaika.eu satarian edo kuskutxatu gure sare sozialako gizan eta bihar arte.